Tan. Tana sustantzia mingotsa da. Zuhaitz eta zuhaixka batzuen azalean eta fruituetan aurkitzen dena. Eta historikoki, larruak ontzeko aprobetxatu izan dena. Hau da, larruak tratatzeko usteldu ez zitezen. Emakumeek zuhaitz eta zuhaixken azal horiek saltzen zituzten, Lizarrako larrungintzetarako. Bestalde, tana ateratzeko emakumeek azala lehortzen uzten zuten. Harriekin ehotzen zuten eta ehotutakoa egosten zuten tan izeneko orea lortu arte. Badakigu Abartzuzan 20. mende hasierara arte egiten zirela tanaren enkanteak.